balorazio positiboa egiten dugu lortutako akordioagatik. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak eta Hezkuntzako sindikatuek lortutako akordioa. Akordio bat non erdigunean jarri da hezkuntza sistema publikoaren indartzea eta hobekuntza. Akordio honen ondorioz eta akordio honi esker lortu egingo da ratioak gutxitzea, lankarga murriztea, burokrazia jaistea eta interinoen lan baldintzak hobetzea. Akordio ona, sindikatu guztiek lortu dutena ELA izan ezik, eta pena handiz jasotzen dugu ELAk akordioa sinatu ez izana, ELAk jarraitzen duelako bere konfrontazio estrategiarekin, ez. Eta hausnarketa sakonago bat, Euskadi martxan dago, gobernuak aurrekontua du, berrikuspen fiskal aurrera atera dugu, martxan gara, Ertzaintzarekin akordioa lortu dugu, hezkuntza sindikatuekin akordioa lortu dugu, osasun itunean aurrera jarraitzen dugu, Euskadi martxan dago eta aurrera goaz.